feminista! Gaur azaroaren 25 indarkeria matxistaren aurkako egunean labek deitu ditu mobilizazioak Euskal Herri osoan. Lehenik eta behin salatzeko bai instituzio eta bai patronalek martxan jartzen dituzten politikek porrot egiten ari dutela, eta horren adibide da besteak beste Nafarroan estimatzen dela 6.600 emakumetik gora pairatzen dutela indarkeria matxista, eta diote estimatu adierazgarria iruditzen zaigulako ere gaur-gaurkoz laneremuan gertatzen diren erasoak ez direla kontabilizatzen. No más violencia contra las mujeres. Autodefensa feminista. Badakigu ardura hau konpartitua eta bikoitza dela, alde batetik badago enpresen ardura, hauek gehienek ez dutelako legez arautua dagoen hori errespetatzen, ez dituzte protokolo eraginkorrik egiten eta are gutxiago formazio planik egiten, eta beste alde batetik dago instituzioen ardura. Hauek martxan jartzen dituztelako zenbat neurri, baina gero ez dituzte ez baliabide, ez errekurtso hornitzen, eta hortaz neurri hauek eraginkortasunik gabe geratzen dira. Gaur hemen elkartu gara, ozen esateko indarkeria matxistaren aurrean protokolo integralik ez izatea ere badela hipokresia eta violentzia.